badu, mundu gora, eskutik eskura pasatzeko, herritarron artean. Gero, esango deu zela izango da, baina orain, azteko, lehenengo pizka dengo deu, zehatzio, ez, elbururekin antolatu da. Guztio daukagu, mundua aurreko belaunaldiek jaso zuten aukera berdinekin jasotzeko eskubidea. Eta ondorioz, guztio daukagu, mundua jaso dugun aukera berdinarekin lagatzeko bete biharra. Horrezio daka, Mutrikuko atxukale eren honetatik, itxasua eta mendia ikusten egularik, eta herritar guztien aurrean zabaldu nahi dugun mezua. Iraunkortasunaren aldarrikapena. Eman hartu nahi dezuen mundua. Mutriku solidarioa. Mutriku garbixa. Eta iraunkorra. Hau da, zaindu behar deguna. Eskutik eskuela pasatzeko, bola handik hasiko da. Ya, hasi hartzen. Ya, hobeto tratatzen den.